Gabon guztioi, ongetorriak Eusko Ikuskuntzaren larun baterako mahai inguruntara. Gaur herri bat izanen dugu mahai gainean, herri batetaz hariko batez zitue hain zuzen, eta Aramaio herriaz hain zuzen. Aramaioko gizartearen eta bertako kulturaren egoeraz, biharrunen dira gurekin ditugun gonbidatuak. Aramaioko errealitate soziokulturala, horixe baita, gaurko tertuliari jarri diogun izenburua. Eta besterik gabe, gatozen gaur gaueko hiru gonbidatuak aurkeztera, hirurak jakina Aramaiozarrak, Rosa Kortabarria, gabon. Gabon. Rosa Kortabarria Aramaioko udaleko kultura zinegotzia da, eta okerretan ez, 11 urte daramazkizu kargurretan. Hori da. Bestalde gurekin beste Rosa bat, Rosa Mondragon, gabon zuri ere. Bai, gabon. Rosa Mondragon elortza kazetaria da, eta Mondragon kooperatibak kalderatzen duen aldizkarian ari gadonean, lankide aldizkarian, eta Aramaioko udalak, bultatutako ekimen kulturaletan ere lan ekimena garatzen ari da, esku ikaskuntzarekin haintzen. Aramaion ziadeko enpresak euskararen egoerari buruz, egindako azterketa burutzen ere, lanak eman dituzu gainera. Bai, alakila bai. Eta azkenik, gurekin den azken Aramaiotarra, Jesus Mari Elejalde dagoen. Gabon. Jesus Mari Elejaldek Aramaioko historia hainbat idazkietan landu du, eta baseliza, ermita, eta erdialko bideen gaineko liburuak ere idatzi ditu, horretaz gain, apaita ere da, Jesus Mari Elejalde. Horrela, Eta ez gabe, gaitezen Aramaio nun dagoen kokatuz, edo ez egitzuetako zeinek ikonen dugu, jende asko hauki hemen Araban jakinen du, Aramaio nun dagoen, baina bueno, hemen gazteiz izan bat kilometrora edo. Bueno, gazteizik 30 kilometro daude Ibarrara. Eskotan, jendeak ez ditu, bat egiten ditu Aramaio eta Ibarra. Baina Ibarra da Aramaioko hiriburua. Aramaio da udalgarriaren izena. Ez duzen, ez du herririk aurkizen Aramaio izenarekin bat. Hori data. Aramaion dute bederatzi auzo, horietako bat da Ibarra. Horregaitik Aramaio izena legutzi bastarrian bertan, mendik 11 kilometro da estonda Aramaio. Ibarra da daude 30 kilometro. Nori zaren ditu, Aramaio? Aramaio, udalgarri guztiak gaur 1350 marretik eta laudonia. Hor, zinguran gabiz. Eta ez geratzen, baina kutsi gara bera gartxe. Zotuntzen bederatzi herri edo auto horiek kontutan. Bai. Mugimendu kulturala bada, eta hori zuri Rosak zinegotzeri, kultura zinegotzeri nahi zuzen galdetuko diogu. Nolakoa da Aramaio inguruan mugitzen den kultural hori? Bueno, nik uste momentu honetan Aramaion bai kirol taldeak eta beste kultur taldeak ere badazela, eta mugimentua badagoela. Niko pozio, nik uste dut azkenengoko 10 urtean lan egin dela hor, eta zaintzidazi dela parte hartzen gainera, eta nik uste dut hori dela importanteena, ez bakarrik udaletxetik, parte hartu daizela beste herritarrek, ez? Bai handrak eta bai gizonaz eta bai gaztiek. Orduen, momentu honetan, adibidez, kirol taldeak bai pelota mailan edo baloncesto mailan edo kirol lanetan. Eta kultura mailan, talde pilatxo bada, adibidez, San Martin taldea. Gero, jubilatu taldeare bai, emakumeena bidaz. Kontunek bida holeta, uso badala, Aramaizutan nahiko urrin joguna, Ibarratik. Orduan horretxe sortu ziren, bi talde, emakumeen artean lentzen. Zibidadea, bezik ezinik ezin leku baten bakarrik, eta orduan bat alderizetan aktibidadeak egon deixen. Da gero, beste, abez gotzabe badau, eta dantza taldea, nik uste nahiko ondo dagoela kultura maila mentzen momentu honetan. Esan dira bai, talde bentset pare bat momentu honetan da zela hortxe pentsetan, itxi ero ez itxi ez. Da nik amendik esan gonokero, bentset animuen gonutzen horrei, esan ez jarritzeko zatik, herri baten dako hori bizitza dara. Kultura momentu da azkenien bizitza da. Aurreko urteetan baino mugimendu gehiago sumatu duzu zentu horretan, edo? Ni lehen esan duten bezala, azkeneko urteetan, jentzien mugiru da, apur bat, eta
adibidez, gauza batzu dira argi galdutzen zen da, eta ziriez lortzen berriro, emakumeen elkarte bizek 3 urte da doi bakarrik funtzionetan, orduan hor lortu diez, aktibidades pila bat, da ez bakarrik andrandako, danandako, adibidez, oin dala, zezeki, 6 edo 7 urte galdu zan marbolaiak eta bat, eta honi lortu dugu berriro, eta atatu berriro kanpora, eta bueno, jente asko parte hartzen dago hor, eta gainera dituzen da, bertan aramaitzoko umiepe parte hartzen dagoela ja, hautzen hasi diez, eta gero, beste gauza pila bat egiten dira, oin arte, nik aramaitzun ez dut, oin arte oitzureik egon da nik, gimnasia mateko, edo aerobik, eta darriegu urte pare bat, hor talde bizen hartien, berrogei andrego da izela, eta hori 1.400 persona hartien, nik uste dut ezko bada. Nik uste dut pasatzen dela leku askotan pasatzen da bezala, eta azkenean urtean zer antolatzen diren gauza guztietan jente berdinen mugitzen dela. Eta badauela hor, talde handi bat, edo multzo handi bat, eta nik uste dut batez be auzoetakoak bapur bat ezanka huitzen dienak, ero ez direnak hainbeste mugitzen eta ez dutenak hainbeste parte hartzen olako ekintzetan, Hori egia da, baina kontunak da, auzoetatik jentzien mobirutzeko transportiz da beste gauza pila bat jarri bidezela martzan da. Horro deukela koste bat, askotan ez dala zamurre. Da, adibidez, eskulanez egiten, eta bai arabetzen dut moduen, eta beste atibide batzuetan, bazerko, auzuko jentzire patzen da. Hori kontuen eukitze be, bertan horretan, auzo bezala, eurak andra movimentu bat lortu hauen, eta jartzen da beste talde bat, Ni pentsetan dut, akorda dagoela bai, bakotxak ikusi bidauela, edo, ni preso hongo nintzake, adibidez, transporte bat jarri bara jartzeko, ikusten do hause, jentik preso dagoela, zigote batzuk egitxiko, edo bajartekako kalera. Ez likena bain, 2 pertsona igual hauzo bako siempre, eta hasi da jarri, edo gozo bat jarri, hori garri lau. Da, holako hauzo txikisetan, beti pasitan da, pasitan da. Bata bizki etxik, eta gero jenti izala mobilitzen, etxingaketan da, eta ez da anima, inorrundikoan. Baina jente hasi da, bai eskun lanetara, eta beste leguetzetara. Bai, azkenean interesa daukean mugitzen da zelan jeitik aldera. Eta hori ikusten da. Eta gaztia geizten die. Garrazen dabe parte, gauz askotan, Hori egia da. Andra bakarrik, Hori behize da. Gizonezko arreztuko eta astirik edo gogorik. Horatzeko da kasu berizia, eta gaur alkatzi ere emakomea, da behar duten laguntzeiak emakumea da biak, Elizako komisioan gizonezko mata ongiar dago, gara repartin zelan ikusten dute emakumeak, eta hango mugimendu danetan un matriarcado, vamos. Hola, eta zuten ez? Maioko matriarkatua, Bai, hola, eta da ez dakien dako da, baina batek kanpo dagoen auzo bakar, ezken gozoa. Bederatzi esotik, dago bederatzi kanpo. Bertxandi onduen dago, Araba, askotan pentsatzen dugu eta ala izan diteke, hiri baten inguruan dagoen herrialdea dela, Gasteizen bizikatzen dira, izan diteke Aramaio nolabait herrietako bizimodua edo izturik dirauen leku bat edo eredu, mugimendu kulturala dagokionez, kirolari dagokionez. Aramaio kasu berezia, Araban. Batetik, Arabako hiriburu erozera udalerri bakarra da, euskara egiten duguna, gehien batien. Bera egin da, bai erizan da, bai bera txadaina euskara egiten ditugu. Baina bezalde, naizta zerean bizi, eusuetan bizi, eta baserrietan bizi, baina baserritik ez. Berreun baserri dela, baina gutxi gara dela. Baina baserritik bizirenak biru bakarri dira. Beste danak, bizire lantegi-etan lana egin, eta baserria daukate, gure bizileku dozina. Eta txikien bat, oinarte, untzu arte, izan dituzte baita ere gehiak, eta baina oin gehiak gutxi, horre Europako merkatu komuna dara eta ezala, eragozpenak dituzte, eta oin, baina, askotan, ez daukate, bakarrik ez.
lehenko nire generazioko jendea adibidez, nik irudutetik bada ditut. Nire generazioko jendea, oitu ginean basarian lana egiten, da basareko gauzaken ditziten. Baina, gure zemeak, Oiek, asteburuetan guk fabrikatzeko duten, da baina egiten ginen, basareko gauzetan hendiek, asteburuetako beste plan badukatzea, ezkudutzen. Orduan, jendeen kulturak antzurak hartzen ondira, eta oin basarriak agarra daude, zartu konponduta, baina ez dira lehen bezala laguntzaile etxeko autonomiarenako. Mendietati bai. Zorionez, Aramaiok mendi asko dauka, ez lurraldatik iruti mendia da. Eta mendiak dira oso banatuta daude. Udaletxean, udalerrianako gutxi dira. Eta hortuan, bai, mendia laguntza handi bada, eta laguntza ere mendia dauka, eta egin hartu dira mendia alkanak. Eta baina bezala, baserria bizi bai, baserritik ez. Eta hori da, lehen zamitozu, izango hotelitzekeen, hiriburu baten inguruko zentu bat ezta. Bueno, Aramaiok daukan ere uste izate berezi bat, da baiada bat, eta baiada hori sartuta dugu barrenean. Zuk Aramaiokar batik aldatzen badiozu Gasteizen edo Donostian muga zera, zango dizu Aramaiokoa. Aramaio izeneko ere ikamo. Han bertan, galdetzen badiozu bertan, ni askoakoa, barakungoa, ibarrako, etxango izango dizu. Dauko nortasun bat, orokor bat. Horregatik zerbitzu danak, batzokin eran ditugu, eta hori ez da erakusten nango jentien dako, teorikoki. Ero pratika, claro, nik badaukat eskola ikastola onduan, ero besteak 4 kilometrora, ez da, baren izango. Baina, teorikoki ez, teorikoki martzen dugu, baiz, bat egiten dugu gano, eta jondeak gero, zerbitzuak, zentraliz ditzea, hori non martzen dara nio. Eta bai, baduko beste berezitasun badu bai, eta da, nahiz eta Araban egon, sartu aurretik pizkaz komentatzen dibide garena, badagoela komunikazio egia bana, bai lanerako eta bai bestela ere arrasatekin daukaula. Arrasate 8 kilometrotara daukau, gehienokan egiten dugu lan, eta edozer gauzatara be ara joten gara, askotan kastizera bandu dena. Askotan ez gehienetan izango nutenik eta gainera gehienok. Eta incluso, segun ze gauzatarako beba baiaran gaude sartuta, herri bezala. Arrasate, Aretxe Baleta Eskoriaza, eta Aramaio baita ere, bezalatu naztian, ez? Eta hori baita berezitasun bat ere. Hori egia da, benera gauza pila bat egiten diez, arrasatera begire, edo bentzet, ikusita dure umeak ere, arrasatera behitzela gero, zatik edukazio mailan ere, deba garaian gaude, ez da, gazteizen. Orduan, hori ikusita gauza pila bat egiten diez baina arrasaten bezala, edo antzera bentzet. Adibidez, kirol proiektua ikastolatan jartuta dagoen dela 5-6 urte hasi ziren, baina proiektu dana da arrasateko kirol proiektua. Eta enpresa, eta osasun zerbitzua baita ere, osasun zerbitzua ere, gu arrasateko ambulategira joten gare, edo zer gauzaterako. Eta holan bat beste gauza. Osatzeko damentara esan diago binezkero, gero, Arabarrak gogoratzen dukituzte Araban gaudelako. Eta Gipuzkoa arrapa komunikazioan zaurtako delako, orduan, Bizkaiko forua dukan. Hori ere da. Gaide, Republika Independiente gareko. Araban bizi, Gipuzkoan lan egin Bizkaiko forua. Eta egin baino ere. Sentimentua? Armaiotarra. Arabarra. Klasikoak esaten dutena nahiko reflejo. Bigarren galdera da hori. Lehenengo nungo Aramaiokoa. Eta gero, bai, gero galdera batzuk bat danak, Arabarra. Gipuzkoa ez bizkita ez Arabarra hori, nire bigarren galdera da hori. Eta arrasatek duen, arrasate ezin daukatu kultura euskara talde dagokionez, komunikabide, herri komunikabide dagokionez aitzindari, nolabait kutsatu da mugimendu giro hori, kultura inguruan, bai euskararen inguruan, euskara mantendu da. Eragin asko dauka. Eragin asko dauka, Aramaioko agentzia, balentzan dudan bezala arrasaten mugitzen gare. Orduan, Aramaioko agente asko dau arrasateko kultur mugimenduan sartuta, euskarako mugimenduan sartuta, ere, arrasateko euskaldun dezagun horretan sartuta, bertako komunikabideetan lana batzuk egin dugu, eta orduan, eragin zuzena dauka. Oso zuzena. Eta harremanik ere noski, badiudi, lehen esaten genuen Gasteizen inguruan mugitzen duen hori orain Aramaio, arrasateren inguruan ere mugitzen dena.
Bai, gehiago esango nuken, arrazotekin gazteizekin baino. Bueno, bakoitza ere mailan, Baina bai, hango adibidez arramenon ikusi begiten da, arrazateko telebista ikusten da. Eta erozein hango eginkizun dut bat atzeko, erozen dira. Eta bertako ere, aramaio da, beuren oso bat. Eta guretzako behantzea da. Eta batera. Horre mugarik ez dago, gonza askotarako ez dago mugarik. Lamen egiten dugu, ikasi ere bai, kolatzen arazoten gera, urak arazoten etortzen dira, gozeak entzun asko tortzen dira aramaioa, zeran dejantok dena ditugu, eta kontaminazio egiten da, dura bertzen dira, bai. Nik uste dut, gehien bat gazteizera etortzen garela, diputazioko papeak egiten, edo olako gauzatarako Eusketa brantzitu egiten du, bai. Gen ondia badaude, ondia berrak esoten dut, oso ondia pasotako... Oitxura. Zan diteke aramaio leku privilegiatua da alde horretatik, Guretzat bai, Nik uste baiet, Nik uste nahiko privilegiatua da. Bai, bizigera, alde batetik oso urbil herrien bidetik eta lantegitik eta bezaldik oso berikapatzen. Aramaion uste, ara junin behar da. Zago bide, principalek handik egin ez junin behar da. Horregaitik zuen egodezo gazteizatuan ordu berrian duzten dut. Arrazatera barnitu dukazu. Baina ez dago bidean garrantzizurik handik numero de ruzi, eta egin lazai, etxeko oiua benatzen zbaketu izan, egin detaketu eta nire dut. Propaganda egin behar da. Bueno, egin ez dut asko komunizit, jende asko torko da, pero que ez da hori hona. Eta ari bira Ari bira? Arrazateko jente asko, gente gazte asko, ari dira tortzen, aramaioa bizitzen. Bai, demanda asko dago, eta gainera... Eta daude, gana konponiz dituzte, eta zabek horreko horiak dudunak, azibeten da saldu gure. Eta bertan ibarran Ibarran asko ez, jatik, oin adibidez, horrek etxe bizitza barrixok, orten bat diezera, zira egiten etxe bizitza barrixok, eta nietako zentzan, baina izuro garrizku, asizien lanien be, galdezka, errafeteko jentzita, onietiko jentzie, galdezka berretxe horri ze koste pidi hauen, barrixe, barrixe azibidiezen, horriko nezidez, ez horrik, niko mertxik izango diez, eta klaro, orduen kontuen epitze hori gainera, eta neura izun dauen, merke egiten bideezela, eta ja prezio bat, behazia markote dauki horri prezioa. Nietako izen zen, hola zentie galdezka zerrin bizan, eta nora familia izan, hoxe ez, kategoria ezkenien, gobernuak marko bida zenindako danda zenindako estan, baina zen movimentzen bizan, lortzeko horretxe bat, baiet bat jente pila bat, eta gaztile gainera. Hau zer da, ez da bakarrik basarri bide, azkenien da, jente mobiluzen dela, edo prez dagoela, ez da, hombre, notizia txarra egin. Horrega izteko horren hartien, estan piztinarik ez dauka. Urte pilo bat organizatzen baina, beste goza batu da glena, eta ia da, piztinik ez da gondutan. Hene gaztea esan duzu, batez ere, Gipuzkoan ezik etorri hau da arrazatan betik, ez da? Oinarte bai, baina bertzatu ere bai, ikusten dena be, da, ondana iguela bidez endala, 20 urte jente asko, aramesetik urte nina, etxikizuelako, adibidez, lana arrozten hauelako. Horren zemiek, hasi 10 bueltetan. Hori, gainera zegoen, izan esan hori da sortzu, detorren zen Ameriketatik, eta orduan, ez bakarrik etxik izan lako. Egiterik ez zuten arregin nahi eta atzuet egin da egon, baina askondako ez zuten lokatzakin espertuta zeuden, ikasto alde benian, da behian taberna, alde benian den da, eta gara medio bibili esan da. Nik esaten nien, después de hacer ikusi, después de hacer voltan da, arregiten ziren. Bidea ez duaz egon, arrenetik arrezatera, zuten bidea, servizioa jarri ziren, argi orduan segon, norabiteko, nola daukaguta, ondo jotean asko ere, boten etorri dira. Gaztea egin ez dut jungore. Garriko eskoten da den gehienak. Da, kondiezena botean jo. Beraz, izet garapena evoluzioa alde horretara doa, herrietako bizimodua bai... Lotegi bezala gehien bat, laneako bide egitako. Zele antegi bakarra egin kan, bere itxizan, hande etxeak egin dira,
zeuden adibidez aroz dizaila zauden, izidera biek, erramenteria bat zauden, aldudera banak, gaur lantegiri izango nolakorik ere. Goian daude, granja biodore, txilioa zuet, gure aldinan, eta partidan daude, bai, txarrien zebat, zenidera bai, korta hundi bat, eta behien aizte bat, baina, orduan, claro, esan dut, batzarriko darrai, utzi egin diogula, batetik. Mendian bai, portuguesak da ez batako bai. Bihurtzen ari dijo, ari guztu bat, hemen urte gutxi gara, bihurtzen ari da, lotegi bat. Zila dormitorio. Lotegi eta pasio bat, jardin bat, bila konpondu, ondo jan, ibili, gantza baina lana egiten dut. Nik uste dut hori gaur egun dut bada. Gaur egun. Latorrenak, etxagarra efinita, itxidanak ingurutik, sakur bat dozaltu zen jarri, eta Bizi. Maskotan, manaka hau zizautzen dut, kanpotik atosten agari ez, entonces lo gitea. Nik izango, bueno, baraki, osuetan daudenak, amarrote hauetan, ondidu zitu ezagutzen. Baina ezagutzen gara. Zer nahi du, zortzen gara lo egiten, miren bizimo lo egiten dute, baina, euren produzioa eta egotetzen. Hamen arrizko netako dira. Zoki edarra bakean egoteko. Seguro, eta bizi maila ere. Horrek dira sartzen, gehienak herriko bizitan ez dira sartzen. Horrek jolaz tokirako, eta dutate ire bizeteko aldore dut. Horrek egiten dute, eta irugun, lojeta zen egon, irakortzen gurean baina itxipe induduak, arrazi bizita denak. Herriko berean zira sartzen egin eskotan. Nolako etxeak egin dira, eta zara. Bai, asko. Egiten gara. Herriko bizitza, aipatu duzu, zalantzari gabe euskarak horre badu garrantzia, oraindik orain, zuk rosa egintzen duen, lan egintzen duen ziareko enpresak aurten bertan egindako ikerketa batean, eta zuten linguistiko batean, okerazan nahi. Nolakoa da gaur-gaurkoz, Aramaion euskararen gobea? Bai, hor, apur bat, udalaren aldetik bazauen ardura bat, eta da, beti esan duen bezala, Arabako herri euskaldunena konsideratu izan dela, eta neurtzia nahi izan, noraino dan hori egia, nero noraino dan errealitate hori, Eta orduan, lana zeadekok egin zuen, zuk esan duzun bezala, eta oraindik ez ditu atara, ni daki dela bintzat, ez ditu atara holan ondorio ero balantze orokorrak, baina, ni berintzen pizkat neurketak egiten, eta elkarrizketak ezberdinak egiten, herri mailan, eta nik esango nuke euskera erabili kalian bai erabiltzen dela, herri euskalduna dela, hori ziurtatu laike, desde luego, eta Araban adibide bezala hartu behar bala gainera ez. Gero, maila desberdinetan neurtzen bada, egia da idatzizko dokumentu askotan oraindik ez dela erabiltzen. Baina, hori da errealitate Aramaion eta beste herri askotan ere. Dena ipatu duzu Arrasate, eta Arrasate adibide baldin bada euskaran ere erabiltzenan, oin bala gutxi hasi dire dokumentotan eta lako gauzetan euskara erabiltzen orduan. Eta bestela, nik orokorrega zango nuke, desde luego, baieztatu indala Aramaio herri euskalduna dala, Badaudela hainbat puntu, ondion lana dagoela egiteko, eta behar bada puntu horietan neurri bereziak hartu behar direla euskara bultzatzeko, baina bestela, nik ziurtatu egin nuke eta afirmatu Aramaio desloz herri euskalduna dela eta oso euskalduna gainera, oso eguneko altua gainera, ia 90 esan nuke. Segiratu baino ez dago, ez adibidez Elizan noizipen errotunen batzen funtzio badako nien egiten dugu erdeetan bezala, irmetira hoitan osortzi dan euskera utzien egiten dugu. Ez zergaitik ez algo espezak eskabilik edago lako, oso horretu gutxi dira euskazetak egitenak, mucho dana egite euskaraz, nagusien manaka batzu badaude ez daukitena, baina kulturtu asko egiten duten euskarak eginez. Orduan erdera utzien ere gutxi egite. Baina, eskabilik ez dago, Eta bardin ikusten dut herriko beste batzarotan lanetan, euskara normala dela, gehien batean. Batzuk badaude, lehendik nahiz euskara zaken, ezute dauduna, eta egunekin erderaz egiteko, ez oso gero dutenak, erobetzi iraku dutenako erdera, eta egin dute euskara sobre erderaz, segun horrekin dauden. Bihar bada ikusi karen, baina erderaz, baina euskara dira.
Joan artean daudela, gurik etxean izan genuen kasu hori, nire joan artean, gurekin joak egiten zuten danak euskeraz. Eta beraien artean egiten zuten erderaz. Zergetik, segian eskola nazionalian lehenengotan, ikastola ezan. Oitu ziren egun artean erderaz egiten. Jola zelantan nabar da, ia hoi urte, egun artean erderaz. Eta guri, danak euskeraz. Untzera dio horiek, ez ez zaudera eretik erako behitzikan. Mundu izkak egiten dute, egiten dute egun artean ere. Baina inoiz como esan dituzidea, nabarra batzian, txikitako dira. Eta euskara sustatzeko, edo euskararen erabilera bultzatzeko bada talderik edo... Momentuz, neurri horiek edo behar bada aurrera egin behar dan lan hori aurkezten dan momentutik hasi beharko gineteke, ero udaletik hasi beharko zan pizkat zelako neurriak eta zenik bultzatu beharko zituen, ez? Neurri horreik ezakite. Holan euskera munduan talde kultural espezialik ez da? Ez da talde, baina horre udaletxe behar da lan egiten apur bat, eta horre, klaro, gauza askoraz egiteko lan esan desu moduen. Da, pentsu zen, lehengo bentsiote bai dendatan eta tabernetan eta bar, apur bat zartzie, euran bestekik materializan dana euskara zartzie, bai musiguet eta bai gauza lehenengo bentsiote hola nazi, apur bat zantie, utxudan eta azten dan apur bat zartzen, zatik, claro. Ez da bakarrik udaletxetik igual euskaraz atarazie dokumentua bakarrik, zatik, pero jentiek hori edizie eta zelan baitzen, zelan lortu lehitzen dana. Da momentu hortan gaz, baina bai dendetan eta bai tabernetan eta, apur bat, nire eta laguntasun dueletxetik jarri erososa, aldatzen dagoen, zena. Hori da, niretzako da, beste jendeak baten dara, esaten zuzerezik. Adibidez, zuk esan duzu dueletxetik ateratzen dira euskera de erderaz, Jonetik largoita amarrek erdeara joko du. Ulertu nahi badu zer jartzen duen. Euskaz alfabetuak ez ditelako persona guztiak. Ez dut irakurri inoiz euskeraz, ez dut idatzi inoiz euskeraz. Belarri eginda daukate, gutxi asko erderaz zoz ulertzen. Euskaz jaten dira, zureak ezabiltzen euskera, eta ezabiltzen dira euskera batien, ez dut ulertzen. Nik ikusten dut, adibidez, erizan bertan. Irakurrai batzu euskaz, euskaz batzen ez bat ditzugu. Ertzaz gehiago ulertzen dut euskeraz baino. Zenetik euskera riku jatenako. Duraz, ez dira alfabetatzen. Ondo baseak ikastu bat edatoz, irakurtzen dute, eta nire euskera daukate, eta nire beste formatua berrate, da gorduan, erraza izango da, beste generazioa. Egunartean zuzatzen dituzu ofizio batzu eta barra da bizia. Euskeraz. Jari da duzutela. Udalatxeak, euskaz azizan nien euskeraz erregaz bihita batzuko zituela eskrituak eta bat, ikan nien euskeraz. Agar bezulertu, udalatxean, agintzen nien, esan nahi, betzebari daukazu ez zurik egin duzuten gauza bat eta egiteko, eta gogorratzen dizuet, garai da bat, eta bezia. Erantzuna, udaletxeak eskatu duzun nahi bera ematen ditu egiteko. Segitik da, euskalduna baina maila batzen geuri izak, garrera bibi, jarabitzen dut otiko raiz. Ointxe goiaz, ointzen euskaraz irakurtzen daude. Alfabetatu barik, Hori. Euskaraz izateko itxura bai, hortik aurrera. Hori nire dut jarre. Nire samurna niretako erdera ideitea da, baina, besti erdeitxo pasteta jartelako, baina zatik, ni dana erdera ziniotelako. Naiz eta bertan ezien euskaraz egin behar da, baina, oin, nire albabiek eta nire zenit, areite samurro batzen dugu euskaraz. Areite ikasketak euskaraz egiten dut dira. Euskara erdeaz irakurtuko, eta iztegi oso gutxi ganotzen dut. Euskara irakurtuko asko jo ganotzen dut. Jaiotatik euskalduna naiz, beste euskalduna nabil, baina, uneak ez da bezatzen du erabilian ganotzen dut. Hori da, gainera, guragarri euskaldun gehienen arazo hori denborarekin sendatzen den eta konpontzen den arazoa da. Herriko euskara ere aipatu duzu euskalkia mantendu da, bertako Aramaioko euskalkia. Galtzen doia. Nola da, egoera, orain gipuzkeraren eragina behar bada, handia da. Nik ez nuke esango gipuzkeraren eragina daukala, nik esango nuke gehiago batueraren eragina daukala.
Claro. Eta gauza asko nazio egiten direla. Hor aipatu ditugu umeak ikasten dutela euskeraz, baina ikasten dute batueraz. Eta dana. Eta claro, ja hori kalian igartzen da. Kalian ikusten duzu ume bat, ero nire alaba ikusten duzu berbetan, eta ez da aramixoko euskeran berba, ez da huitzen aramixoko euskeran. Eta batueran, batizkan nahaztuta. Eta hori nik uste dut, aramaioko euskera gorretzen dutela persona nagusiak. Aizona bideoarekin dabilen nire euskera, eta aizona bideoarekin dabilen baten, bideoa beko. Bai. Hori hola da. Gero, hori batetik. Bestetik, hizkuntza bat, bide oinarria galtzen badu, alatzi egiten nahi da posibileko. Huk egin dugu froga aramaion, euskalduna eta euskaldun zahar gaien edainikoak konta, irute alako zutekoak, bihiru, ekarri hogeita gozutekoak, bihiru euskaldunak, akarikoak. Ezkera zari eta etxin duten inbertzen. Zergaitik, ari ginean, oin egiten, ez dira lanbatzuek egiten. Dizeguru gurasamari, batetak, nire asko egina, zakimak erretan, lagunak egiteko gorro, ari dentorako lanak inezan, txutak, Claro, ya sustatu soziala, ekonomikoa, gaitu da, orduan, asko galdu zailo. Eta gero, etxe barru dutan, jabile barru dutan, umia ikastolan, etxean telebizta, aitonak batzat besteakin ez da, telebizta reporta euskapen, eta irakur ez egiten, lagunak egiten du, lehen du euskera. Hamak, ez da telebizta egiten guztien, telebiztakoa bai, umiak, batu dakin dato, nazte borratza bat azkinean, goi dago, korregun dago. Eta gazen nikoa bertakoa. Eta bertakoa, bertan egiten den euskaltzia bizkaiera da. Bai, bizkaiera. Horre badu, ezberdintasun nagoa egitezen edute gerro da arrasaterekin, arrasateren inguruko euskaltziekin. Nahiko antzerakoa da, lehango nuke berik. Arrasatiko eta... Bizkaikoa, adibidez dut june ere behar, hor dituzten Hola, eta segirez, eta baina da, baina bizkaia egiten dut hor, zundila. Guk baikorre arrasat eta gehin denitz baiera gano ari da, aramaio, horre daukagu bizkaira aritza bat eze, eta izketako modu bat, antzaren atzekoa, bai batzuk, ditzen batzuk izan erik ere baina nahiko berdina. Eta hola eta bizkaieraz egiten da horretik, bizkaierako eragin zuzena daukalako. Batzen dion kilometro batera, edo kilometro pare batera da, orduan. Hor daukagu gero euskara nastua lendik, Batzuan horretzen dugu nastua. Zau gertatzen zan, niri gertatu esan dizuet, horre gertatzen zan herriak, egiten du hizkuntza bat ere abezkoa. Baina herrian egon direnak, edo euskaldunak, egon direnak, apai, edo osagile, edo horri darak egiten zuten, euskara akademikoa. Herriak ez zuen unartzen, bezako hizkuntza, adibidez niri, atendu dituzen daten, azinen zanean, karian, bertako erara euskara egiten. Elizan bezaz hori euskara. Haregin behar da, pan akademiko. Edo erizkira urten, eta bezizkara bat. Horre bai, egiten dugu. Orduan, gara, egun da komplejo bat, ointxeko esaken dut ikotea, endaletziak horre, izeketa batzen, horretik guztua zen gara, garate izan zala, esan zuena, aramaio, eta behit lehintz baiarako euskera, dala oso jatorra dala, jatorna eta iko dala, gaur eskuntzak galtzen da. Bueno, hoi postu behar, hoi da, baina lehen uste genuen txarna dala. Beldur ginen, hori izka egiten genuen, bete bat zuria, gendun mailan, kopiatuta. Zer gai ez aldatuko dugu, euskararekin ere ikusia noski baduena, historiarena, zuk ikertu duzu, zure herriaren historia, hortaz ere idatzi duzu. Harremanak beti behar bada handiagoak izan dira beste herrialde batzuekin, arabarekin baino, aipatu duzu, gaur egun harremanak handiagoak direla arrasatea inguruanekin. Historiari begiratuz gero eta zera begiratuz gero... Horre, toki ginen eta bezala geografiak markatzen ditu harremanek. Guk oraindik ere, esaten dugu arabaen, baina. Oraindik ere. Eta zergaitik, araba hartzen da, baina atera, taldetik erantz. Eta geografiak markatzen hori horreta bakarrik ez, oine irudon gorte adibidez, aramaion hartzen zuten lapur bat,
eta zigortu da zuten diguten ekartzen zuten. Zeraitik, han ezin ziteken zigortu, zure etxeko bat egin hori, arra posotu zuten, ekartzea zartu, eta zatetek zuten, iztiko jorretatik eta nizik ekartzea legon, da. Norraz egiten zuten, eguti erakarri barri dura eman. Kau, ja, ez bakarrik zegorak ez baita historia dutik ere. Zara baio, agertzen da historian leheoko notiziak inagertzen da ja, jaurerri bezala. Leheoko aldizia ditugu, 12 garran ingurukoak, agertzen da jaurerri bezala. Zenuri da Maiona. Gero jaurerri hori bat egin zuen, familiko eskontzen da buruz, Mujikako jaurerriarekin, eta 15 garran mendian, hor jauntxo zegoela, señor de Maiona, Mujika, aspertu zan koñaztar eta ganboatan arteko borrokakin, oxan edo gorrota bat eman zioten, desan duen hau ez da bizimodua, eta kartu zan preie. Donostia, kaoserien, Bernion. Da orduan bere anaia, zan ordureko zan Dultrongo, jauntxoa zan, da kartu zituen irudak. Maiona, Mujika eta Dultrongo. Garen eta hogeita maiga, guztien nula izan zan. Arrazkero, bererure bat egin izan ziren. Da gero, nola guzondarrak epegi ziren, horretik emuzetetarrak ere bai, unastarren du, nahiko borruka izan ziren, motarrekin eta jamio betxisegun erdien sartuta, buru erakinerako. Eta horren ondorio zain zuzen gaude araban. Batetik, aspertuta zauden, bere jauntxoari jarraitzeko borruka horietan egizteaz. Behantu bine zituen, batetik. Ezalde azkenengo gontziran biak, hori Bizkaiko Bazurroia, Jabari Bizkain ere izen diotena, honeko garatik arrazen izutena, eta bere zenea Jaunoso Mujika Dultron, horiek nahiko kirten portatu ziren Aramiarekin. Eta ja kogotain egin ez dena ekin, bestalde Errege Katoliko laguntza izan zuten, eta Arabako anaidiekin egin zuen elkargo bat, nire barren berlagoita bederatzean, urtarrilaren bederatzean, izan da zerutaren egintze zantzua gengoen foruntuan, zantzua foruntuan, hori izan zen gerrako pakta bat bezala. Hango jauntxoaren kontra buruka egiteko, Aramaio sartu zuen Arabako ermendatietan, eta zerretzea defentzeko. Azien provintzia diratzen. Hori bai, Bizkaiko legeak eta forok eta galdu gabe garbitz. Gero ere, peitasko esan zuten mozik buruz, emek irabazi zuten hori, ondion jondan gizaldien ere, biziguan agertzen da, narejo da mena, zigarra aldena del señor de Bizkaia, ezazun dut, ziren dizatzen, bai, ziren da. Baina, provintziak egin zailean, aramen dituzan. Eta, bueno, gero historia buruz, nahi deskontak, Zira, baina ez, beti ere, gaur horrekin mantentzen da foru hori, edo? Bai, mantentzen da. Ia, foru horrek jartzen bizi dauka. Bakarrik, nire denbora nintzen izagutu ditut, adibidez batek, kasari dutzen zer ino legeetan, etxeko gauzak saldu duen nahi baditu, preferentzia dukate erosteko, besta dehizo dugu zerrandikoak. Barrek, obligazioa dauka, zera elitzen jende geneko duen bezan, apaizari eta apaizari dako nahi behartu notario bihurtzen dira beratzerat, zanez, zaurei dago hau, enuste dituten, ditubetiko eta daukazue, zanelikoan ebatzea, erosi, jakin ezatzen nire. Hilebete igaro, eta zera etorri bada, bueno, zera, zauditeke, zauditeke kanpokoak. Bat hori. Hori ondion, nederen programea, bete izan da, nik ere horrek egin izan ditut, eta beste bat, gaita ere, barentzia puntuetan, batek utzi dezake bere etxeko ondarea utzi dezake nahi duenari eta patzi bakarrari gero. Eta baitzu hau zenala batzi utzi dara eta bestiak, esaten dio, la legitima foral, egitze dara, zebat, armola bat, eskubete lur, eta peia bat, edo horriel bat, bate horriel, realde legion, eskubete lur, armola bat zaten da. Oiek eman, bia desera dute berru. Olakoa, izan erratzen dago kasuak, azken urteetan ez dut zitu, baina ez dut dut, eta kasu zituak. Adibidez gurasoekin, zene matala, ondo, uren ustez, ondo jokatu ez duenari, esaten zu, ganera, mango dizut, jokatzen zizuna. Zueitzura, nahi barrea bat, jokutaren horien, eta hartu nire zuntaria, eskubetu da. Hori ondion daude,
Gaur Aramaioan hori badago. Gaur noski olakorik... Oin egiten direna da, eta bueno, nik adibidez bere etxean egin dena, eta etxeak egin dena egiten da, adibidez Santamatek, bueno, etxeak guztan du, etxeak egin da, bueno, zuri zer eman dizu, mendia hau, edo ez diru, edo erakin etxeak egin, eta konpontzen dira, egin batean entzatonan. Baina gaur ere, eta beste Aramako topulatu eta bezala erdibitu egiten, ez batek agertzen. Ondiko noak egiten da hori. Ondiko bazarria betik batik iztejako eta gero, mendiak ote mariek. Mendiak eta azidiek, bat ibar, mendi bat, bezidez bat, azidiek, lehen hori bez. Nire amata itxen denboran edo lugu, Ez hori bez, lehen oso zoiko zezan. Nik egin dut bere etxeko historia egin dut, eta mila bosteun eta irurogeita amairu garen urtetik hasita gaur arteko ez da. Eta han ez da, alako izakula zer modan egitzerik eta ez beste batzen ez da, zara. Berak jaldu gado baten bat jaztu lako edo izteko zara. Entzitan da ez osorik. Beti zen edo alabei... Ba, lezu ekeratzen zuten zen, zenero alaba. Nire adibidez, nire etxekoa biztena, bilalde dut aldatu da, etxeko alabak, izan ziren niorde, eta dira pasituzten, baina ez. Una solo que hace la base, ¿no? Baina normalien maiorazkoak eukida bor pixu asko, ez? Nire zabetu dago, bai, gehiago maiorazkoa. Gehiago, baina beti ez, Zena eko zuri. Nire etxean adibidez, nire etxeko bizena azkoa gara. Baina azkoa begira. Eta azkoa durrengo lasaga izan zen. Aquí, neska egun ziren, matan ziren, nozetik, da holan, bueno, honen etxean, ez? Iudo lodu zen otra bizena aldatu da egoteka. Hone aldatu da. Hain zoak behar, dago, lakizan, Zuiako kuadrillaren barruan, nago, Aramaio. Bueno, horrek ere nolabait baldintzatuko noski, herria. Hor barruan ere badago gainera okertzonez aldizkari bat, zuian, eta bueno, nolakoa da, zuia kuadrillaren barruan bestelako gainontzeko herriekiko harreman hori. Bueno, nik uste dut gutarizko asko olako kaldera bat botata, bueno, lehenengo gauzia da bilurtu izen garela, egizaztan gutariko asko, ez dugu zuiaren beste aldia ezagutzen. Ez dakigu zen bat, Aramaioken dut zenbat herri dauden zuien eta zelan daukien izena. Eta nik esango nuke, herrietan aldizkari hau sortu danetik, nolabaiteko errazinoa, ero horreman hori, zelabaitxe, ez dutu indala, apur bat, Eta nire kasuan esate baterako, ez ditut ezagutzen urkabuzkait, ez zigoitia, eta arrazua ubarrundia, eta ez olako herriak, ez? Hori errekonozidu egin behar da, eta nire bezala beste askok. Eta orduan, nik uste dut, herrietan aldizkari honek bai lortu dagoela zerbait, ez? Eta da behintzat, kuadrilla garen, behintzat bata bestearekin informatuta egotia, ez? Eta hori apur bat helburua. Hor, zuiako kuadrillan gauden herri bakoitza dauka horri alde pare bat, hiru bat, eta doainik banatzen dau, hor udaletxe desberdinak jartzen daue diru laguntza, diputazioa zepe badator. Eta nik uste horri esker, zerbait lotu garela, edo behikat elkar ezagutzen garela. Izango nuke, nire impresioa bintzut hori da. Hori, zuiako kuadrilla batzearen edo harremanak eskutzearen ekimen hori duela gutxi ziren gauza bat da? Edo... Irudizure izen arabera... herrietan aldizkari honek 10 zenbaki dauka, bakarrik, ez pare batero daro jo. Hori da. Hiru hilabetean behin kaleratzen da, eta... Lehen Aramaio etzegun Laguardiako kuadrillan? Zai bat eroztu da. Dela urte, nire zutetotu. Eta gero, Aramaioko erdiak, gehiago, aldetu esko sepaliatukuk untzu... Horretik. Zerran kuadrillari. Honek ez du izan, Aramaioan eragenik ez du izan kuadrilla, honek ez du zunitxante. Honek zan bezala, itxeko ez ikasten zen. Baina, harremanik ez da...
bueno, harmanak. Pentsago, udaletxik adibidez, jente asko udaletxien lan egiten duena, ez duela bakarrik Aramaioko udaletxien lan egiten, Bez eta ere beste udaletxe batzuetan bebai, zatik kontratuek eta banak egiten diez, kuadrilla mailan. Gainongo kontura hori. Oingo, eta entzala amarruteko bebai, Lo que pasa que jentie... Ez daki, eta hori urten arte, apur bat, asko bauxe, gauzak esan duena, jakin bez, zigen gazela. Jakin bez, baina lehen esan duen bezala, bazer, gure harremanak eta gure bizitxe dauelako gehiago. Arrasatzera begire, ona begire baino. Ara begire baino. Orduen, nik uste herrietan gauza hon badaukela. Mentaz, Aramaioko dakigule nunga zen. Eta nahiz eta ez jakin, bai, seguruzurik, baizuk eta bai beste jente pila bat daki nundeuen arrazo barrondea. Guztai. Hori jakin bai. Seguru. Arrazio hau barrondea durana da. Osea, hori, ez da no paine? Baina durana bai, baina arrazo barrondea ez. Igual ez durana badak segun dago. Hori da. Baina kuadrillako bezala, kide bezala, ez dugu arrela. Ez gara sentitu zuiako kuadrian, zala. Ez, hori egia da. Eta akidara ez egin diez, Osa, danon artian. Adibidez, hilonetan, hogeta sortixen uste dut, kuadrillako ume danak, Aramaixen alkartu bitiez, eta egin dira egun bat, euskararen bizitza, ero bentzeten da, urtero egiten da, aurten nengoela berriro ustez, bigarren aldiz, ero hirugarren aldiz, Aramaixon. Da, azmuela bentzet, uxe, ez Aramaixoko umi bakarrik, herri danetakoek, sei herri da ere, zuia kuadrilan, herri danetako umeak alkartu Aramaixon, bakuta bere bazkariak karriko dago, eta, bueno, aktibitate pila batin, eta egun osoa, euskera, zuneakin. Zati bai, Aramaixon umedanak euskaraz egiten dugu, baina, bueno, legution hasi eta beste herri danetan, ez banaz, eta batzuk, ez hartzen baina, baina, arantzak hori mantentzeko eta. Baiara barruan, bostan behar, gutxia, baina gertatu izan da Aramaioko askok, horretako barri zerkatutxo. Baita ere. Eta untzilako askok Aramaioko barri ere. Zergeitik untzilako jera dana, aretsa balakakin. Eta nudan dago, beraien dago kalea, aretsa balaka da. Uin, ez, ikastola notatzen dira, ibarra notatzen dira, hori arrema miliago dute. Una lehen, nondion bergentzen dira adiniko jendeak eta, Aramaioko dugu dute. Da, Aramaioko nolaetakin da, nolaetak bizimoletan egin du, osan dioten. Oin, errepide egin darukagu, harreman esko gehiago dago, eta badia zolotzi bat, baina lehen di bakaro. Uiniz ibili behar zan, uiniz zeuden. Zuiaren kuadrian barruan egoteak ez dakarren nolabete lurraren antolamentuan, edo administratiboki implikazio, eta herriarena. Implikazioa baino gehiago ikusten dutena da, bueno, esan herri txiki garen xeirok, hor lortulik edo lortu dena, Danon laguntzaz, adibidez, aktibitate gehiago egin herri danetan, eta, bueno, bestelan, ez da zamurra adibidez udaletxe txiki baten eukitzie, ez dakit, aparejadori, arkitektue, asistentza bat, hau bezia, gozapila bat. Eta holan, alkartu ezkero, lau ero bostu udaletxe, zamurra da. Naiz eta servizio hori, izan, ordu gutxi egunero, hau zerbestia, Mentzez, holan lortzen da, servizioe kompletetie, udaletxetan. Da kostie, baratia, dana da, nik uste dut zuiako kuadrillan izatearen, azpezu hori erreflejatzen dela udaletxe mailan batez be. Eta udaletxe mailan mugitzen direnak, bai dauki harremana bat eta bestiekin, baina bestiok, nire izango nuke, bestelako, kaleko herritarrok, ez. Ez dugu esan, zuiako kuadrilla biltzen duen aldizkari horren izena herrietan dela. Herrietan. Eta euskaraz, bitara. Bietara, eta nik esango nuke euskarazko artikulua oso gutxi, agertzen direla, jente asko esan dit. Eta, behar bada horregatik, jake ni arduratzen naizen Aramaioko kronika egiten eta Aramaioko berri ematen, saiatzen naiz alden dana eta ia dana euskaraz kaleratzen bintzat Aramaioko albisteetan. Eta begira da botata,
€120 izan lehike euskeraz, baina bezadan erberaz. Herrietan beraz, herri guztietan, Zuiako herri guztietan doainik bandatzen den aldizkaria. Beste gai batzutara joz edo denbora gainean dugu eta honetzen ari zaigu, gaurko tertulia. Aramaioko udalak egin du edo aurrera darama eskuikaskuntzarekin egin zuzen beharkizun kultural bat, horren berri edo zertan gauzatzen ari da. Bai, apur bat, kolaborazio horrekin, zuzen azun bezala, Aramaioko udala eta eusko ikaskuntzaren kolaborazioarekin atera dute beka bat, arduratuta helburua bat izan da, ez? Eta da, nolabaiteko kultur transmisioa galtzen doiala, ez? Eren esan dugu euskararen kasua, eta behar bada igual importanteena da, eta lehen da biziko puntua ikutzeko, ez? Baina horretaz gain, daude beste puntu asko galtzen doiezenak urteekin, eta hori nolabait importantia dela berreskuratzea eta gainera ezagutzera ematia. Gazte asko pestakigu hasita ze tresneri zar erabili izan den Aramaion, zelako lanbide zarrak izan dien Aramaion, nik ezakit, bedarrak ero lorak ero zuaitzak nola zerapizena duten, eta holan beste gauza asko zanik, ez? Orduan, beka honen helburua da, hori ez nolabait, kultur transmisio hori ez galtzeko zer egin behar den markatu. Ahalik eta gehien zehaztu, puntu desberdinak ikutuz, eta gero lehentasuna markatu. Eta horien arabera, lanian ez asko dago egiteko, osea que... Nik ere asko gomen da zibura egiteko. Bizkatzuk Jesus Mari izaten zenuena, ohitura zarrak hizkuntza dagokionez, gazteaiek ulertzen dituten gazteaiek, noizbait ere berriz erabiliko ote dituzten hitzaiek eta... Banak batzu, baina bai bezala, izan dutana horiek, izu dira egoera batenak. Eta, claro, nik larreinak egitea, gutxi badiot, larreinik eragiten egiten galea dutzen netxuan bateznak, zitan gaude. Beti jakintza, edo jakintza hori geldituko. Nik ezagutu ditut, adibidez, linuaren pena, nik ezagutut nire etxian. Linua erain, atera eta aria egin da egiten zen etxian, ezagutu dizunik. Eta eraikuntzak egiteko, karea ere nire etxian negozietan dago, nire denporan. Karea egin eta abat. Eta bide dituzte balintzenak eta bere egizien. Eta gero, karidanak eta gana ezagutu ditut. Baina, oita morrotetiko hori, karien hau eta morrotetiko zen asko zenago, galdu zen. Eta horiek zeukaten bizkuntza dana, iztegizan dago bakarrik. Argoan, zaharron nagoetan. Nik uste dut importantia dela esatia kultur transmisio hori gordetzea nahi bada, eta nolabait berreskuratzea nahi bada, oso importantia dela, eta Aramaiotarrek entzuten badute programa hau, bintzat, oso importantia dela apur bat persona nagusien, eta hori ezagutzen dutena laguntza, eta kolaborazioa. Azkenean, Jesus Mari bezarrako personengan, jau, bertatik nolabaiteko aberaztasuna, eta hori da, berreskuratu egin behar dela. Aberaztasun hori gordetzeko deialdi horrekin bukatuko dugu beraz gaurko ordu hau, gaurko euskal ikaskuntzaren programa hau. Eskerrik asko gurekin izateagatik Rosa Kortabarria, Rosa Mondragon eta Jesus Mari Elezaldezuri ere. Eta Aramaio gehiago ezagutu dugu, bere hizkuntza, bere kultura, ohiturak eta historia ere. Ordu batean ez da guztia ezagutzeko denbora hasia izaten, hala ere, esker mila figuroi, eta besteren batean ere Aramaioz hitz egiten jarraitzekotan, guzti hemen ongi etorriak izan mentaretela. Gabon zuei ere, eta urrengo larun batean, urrengo zopatuan badakizu ere, hementxe Radio Vitoriaren sintonian, Gazteiz Erratearen sintonian izanen gaituzuela, Eusko Ikaskuntzaren tertulietan, Eusko Ikaskuntzaren mailu berri batekin. Gabon.